sistema, eta hemendik atzera joaten bat zabete dago tailerra, eta goiko solairu guztian dago sukalea, lobelak, mundukeria, informatikaldea. Zabaldu egingo bentzona zabaldu eta kuku egin. Gora putzeko bidu. Mailan areitzen naiz, zuberra musikoa naiz, eta nategia dago. Ze egunero badugu tordu bat bene gehiagoko idea zuberra musitik Baionara. Ni Joan deitzen naiz, eta Baionara deitzen naiz. Ni Lorea deitzen niz, markeakoa niz, eta goizero pasten dut ordu bat terrean. Goego aixiek, zehazti, polen puta honek. Salto egin nahi dut, erropak endu biluzik dantza egin eun. Txiri huelta ebon, maite zaitut inargi azpizen maite edo baslainoak eta. Eta sobra maite dut zen t-shirtak, hori hor. Eta zergatik hori baduzue? Irakurtzen bat eta bez Baionako zazuratei laguntzen. Bai, eta baduzuen mezu bat ikastola hori pasarazteko? Abesti bat ez ezateko. Bai, abestera duzu. Gora Euskal Herria! Egunon! Untxa? Untxa? Ondo, untxa? Zer moduz? Ondo. Untxa? Zer moduz? Ikai! Zuzira, bai? Hau pasure! Daukatzuen galdetzeko, esateko, zuena daukatzue mikrofonoa. Lehenik, mila esker hainit denak biltzagatik guretzat eta parte hartzen duzu ere gure bojokan. Bueno, eskerrik asko zuei, txalo bero bat eta jarraitu dezala jaiak. Eskerrik asko.
Gero kanta